naiz, Zumarragakoa, eta ilustratzailea naizela esaten den normalen, baina gaur egun ja pixkat termino hori zabaldu da, ez, sormenarekin egiten dut lan, uste hori dela nire lana. Bari, oian egiten denaiz, gizarte langilea eta mugimendu terapeuta. Eta, baita, oierrek esan dumetzela, sormenakin egiten dut lan, eta ere oierrekin elkartzen aizenen. Osa, como sormenaren bikotea. Niri egia da oso urruti geratzen zaitela berez baserriaren termino oso kalekumea naiz, baino baserrian niretzat izan da lanerako toki bat, eta batez ere igartu behiti, hemen deskubrituet berez baserrian berezko hori, eta hor sartu dut baserri izan nire lanean, eta baserria esango nuke dala lana, natura eta tokia. Niretzat baserria da etxea, txikitatikan, nire txikitako denbora asko pasatzen nolako baserrin, familia, bi gurasoan aldetikan, bi aldetatik baserria daukatelako. Eta izan da etxea, segurtasuna emate egiten leku bat, eta naturarekin harremana eskaintzen dira. Suposatu nahi dut, lehenengo kontaktua igartu behitikin eukiko nola eskolatik etorrita pentsatzen dut, eta gero familiekin ere etorri izan naiz, eta batez ere lanera. Kaixo Oier eta Oian bezala asko etorri galako lanea eta hierrak eta itea, eta hor ustet konstiente izan naizela igartu behitirekin eukieten kontaktuaz. Nik lehenengo kontaktua iratin bidez, lehenengo taierra ingen olako usuekin, musika eta taierra ingen familia. Eta gero urtero etorri galako, gero Oierrekin, eta urtero etorritzen gara. Erraztasuna batik. Igartu behitik proiektu bezala eta atzean daukan lan taldea beti dago laguntzeko prest, eta beti eskaintzen ditu herramientak, eta hori eskertzekoa da egia esan gure lan ainarraro honetan, eta gero uste dut eskaintzen dituen baliabidek ere aurre eta familiekin lan egiteko marabila badirelako. Natura daukazu eskura, historia daukazu ere eskura eta beti zabalik, eta hori aurrei eta familiei gerturatzea, gu izatea giltza hori, uste dut horregatik dela proposa igartu behiti. Nire ustez, igartu behitik daukan balio erantxia edo da hori ez naturan daola, eta lau paretetatik ateratzen dela lurra eta zerua aldi berean, eta horrek dauka. Hori da nire ustez igartu behitik potentzia. Hombre, zalantzari gabe. Baliagarria dira ekintza, ekimen, esperientzia, tailer, saiatzen garelako batez ere, eta hemen igartu behitin natura, hau da lurra, airea, historia gerturatzen egunero batez ere kalean bizi diren eta kalean jolasten duten ume hoiei. Orduan, klaro direla baliagarriak, eta nik uste etortzen danak eskertzen digula pila bat hori. Uste dela baliagarria dela. Naturak eskaintzen digulako beste ikuspegi bat sortzeko, eta hori familiakin itea uste dela opari bat, gaur egun oso okupauta bizigean munduaren eta oso azkar, naturara etortzea eta gauzak lasai hartzea eta denbora hartzea elkarrekin ondo pasatzeko oso aberasgarria. Berez da geratzeko aitzaki bat, ez? Hain presaz bizigean gizarte hontan gelditu, eta familian arreta jartzeko aitzaki bat dira gure tailerrak, esperientzia X horiek. Zaki, nahi emateit kriston lasaitasuna, entzela honea, etortzen naiz beti superpozik, da placer bat hemen lan egitea da, gaur bai etorrega superpozik egartu behitira. Berez esaldia da beti aldapa igotzen nahi ganen errepikatzen den berdina. Ke maravilla gure lanari esker olako tokitan aldegula lan hain. Nik uste hori dala pixkat esaldia.